Gaurkoz, bihar, ligako ezusteko nagusietako bat? Bai. Bueno, lehenengo itzulia bukatzear dago eta hor badago, horrek esan nahi du gauzak oso ondo egiten dituela eta ez dala kasualidadez hor jarri edo horra ailegatu, ez? Uste dut erakutsi duela, bai, antolakuntza aldetik oso talde ona dela, atzekaldean jende asko pilatzen du eta oso zaila da hor sartzea, porteroa ere oso ondo dabil, eta gero erasoko jokalariak bere momenturik onenean daude, ez? Ta oso merezita eta merezimendu osoz dago dagoen tokian. Datuak errepasatuz eta estadistikak baino ez dira, baina bi partida bakarrik galdu ditu, bat etxean eta bestea kanpoan. Bai, oso talde ona. Hasiera oso ona eman zion txapelketari eta horrek konfiantza eman die eta batez ere asko sinisten dutelako jokatzeko modu horretan. Eta, bueno, esate dizudan bezala, atzekaldean jende asko pilatzen dute, oso defentsa ona daukate arean, porteruak ere kriston lana egiten du, eta gero, bai Gaspi, bai, Goikoa Bermejo, Curro, hor, zelai erditik aurrera oso jokalari onak ditu. Eta uste dut, momentu onean daudela, eta beti kontutan izan beharreko jokalariak, ez. Zer egin behar du Eibarrek bihar, Burgos estu hartu eta garaipena eskuratzeko? Bueno, gu izan, ez? Pasadan egunean bigarren zatian jokatu genuen bezala jokatzen badugu, aukerak izango ditugu. Nire ustez, gure gehiago jakinda arerioak nola jokatzen duen partidua ondo irakurri, jakinda, euran kontraerasoak ere, mina egin dezaketela eta kontu handia eduki beharko dugula, eta baloia normalean gu gehiago manejatuko dugula. Baldintza batzuk, baditu partidu honek, kontutan hartu beharrekoak, eta gauzak ondo egiten baditugu, ni baikorra naiz, aukerak izango ditugula irabazteko. Etxean, talde lehiakorra da Eibar, puntu asko irabazita, galdu barik oraindikan, etxetik kanpo da hor, konpondu beharreko arantza edo danalakoa, edo Bueno, a ber, bai, badaukagu margena hobetzeko, etxetik kanpo hobetu behar dugu, baino, adibidez, pasaden egunean, ez genuen partidu txarra egin, nahiz eta galdu, askotan emaitzak markatzen dute gero horren irakurketa, baina bai, hobetzekotan etxetik kanpo badaukagu gauza batzuk, baditugu gauza batzuk hobetzeko, eta horren bila goaz, ez? Azken hau jardunaldiak egutegi aldetik ez dira samurrak izan, eh? Partidu errezik ez dago, baina Las Palmas, Alavés, Cartagena, orain Burgos, goian dauden talde asko. Bai, baina erakutsi dugu ez garela inor baino gutxiago, bai Las Palmasen, bai Alavesen kontra, Cartagenan ere ez, uste dut, badaudela 13-14 talde gaur egun bigarren mailan kapaz dianak oso goian egoteko, eta gauzak ez badituzu ondo egiten edo detaile txikitan, partidua joten badira, beherago zaude, ez? Lehiakortasuna oso handia da gaur egun bigarren mailan eta arerio zuzenak danak dira, ez? Bueno, ja lehenengo itzulia bukatzear dago, azken txanpan sartuta, gutxi asko espero zenuen, lekuan dago taldea? Bueno, bai. Playoffean gaude sartuta eta berantza begiratzen badut, oso talde onak daude gure azpitik be bai, ez? Eta taldeak, liga hasi aurretik, ez zutenak espero hain behan egotea eta beste helburu batzuk zituztenak, ez? Logikoki, nahiko gendun gorago egotea, baina oso gertu gaude, hor talde batzuk eta hau luzea da. Eta nik taldea ondo ikusten dut eta gauzak hobetzeko logikoki, baina taldea ondo ikusten dut eta gorantza egiteko asmoarekin gaude, ez. Eta bukatzeko, jokalari dagokionez, biharko zeintzuk ez dira egongo, zelan dago taldea? Bueno, gaurko lan saioa a ber nola doan eta batzuk oraindik zalantzan daude eta azkenean, hiru partidu dituzunean, aste baten, 11koak eta egiten dira, jokalarien, forma edo ze jokalari dituzun jokatzeko edo ez, ez? Batzuk bukatu zuten molestia batzuekin lehengo egunean, beste batzuk lesionatuta daude, gaurko lan saioaren ondoren erabakiko dugu 11koa eta partiduko plana, eta ze oso zaila da, hain egun gutxitan jendea rekuperatzea partidu batetik bestera, ez? Eta freskoenak daudenak jarri beharko ditugu eta horren arabera jokatu. Bai, pixka bat. Durik eredu bezala igandeko partidua bihar aurkituko duzuenarekin, oso talde sendoa, lehiakorra, defentsan indartsua, pixkat, ejemploa izan daiteke igandeko. Bai, oso antzekoak, aste hasieran esan nuen, aste hontako hiru aurkariak oso antzekoak direla, bakoitzak bere gauzekin, baina bai Huesca, bai Burgos eta bai Oviedo dira, talde batzuk, normalean defentsan asko aritzen dianak, ez dutena gehiegi baloia nahi, eta erantzukizuna zuri ematen dizutela, partiduaren bila joateko eta nahiko atzean sartzen direnak, baina gu prest gaude, ardura hori hartzeko eta gu erasoko talde bat gara eta hortara jokatuko dugu, saiatuko gara juten, baloia hartzen eta erasora juten, ez? Kontuz ibili beharko gara euren kontrarasoekin eta geldikako jokaldiekin eta horrelako gauzekin, baina uste dut gure estiloa argi dagoela eta beraiena ere bai, ez? Pues enfrentarse al líder, otra vez el líder, no es la primera vez esta temporada. En la jornada 18 no es casualidad que un equipo esté ahí. No, no, no. Lo tienen muy merecido por todo lo que están haciendo. Empezaron muy bien la liga. Les ha dado mucha confianza los buenos resultados que tuvieron al principio. Creen mucho en lo que hacen y lo hacen muy bien. Y están ahí merecidamente y yo creo que van a estar arriba porque no es casualidad que estén ahí. Si el domingo hicisteis una licenciatura de un equipo que se cierra bien, que es sólido, lo de mañana es un doctorado, porque 13 puertas a cero de 18 partidos es un dato demoledor. Sí, ya comenté a principio de semana que los tres rivales que nos tocan esta semana, tanto Huesca, Burgos y Oviedo, tienen tres maneras de jugar bastante parecidas, con sus matices lógicamente, pero vamos a encontrar equipos muy cerrados normalmente, con siempre nosotros intentando llevar más la iniciativa y creo que nuestro estilo es claro, siempre queremos jugar al ataque, apretar arriba, y el estilo de estos equipos es pues igual un poco diferente, lo hacen magníficamente, lo hacen muy bien y luego encima en ataque van bien, con buenos jugadores, saliendo bien al contraataque, y cada uno tiene su estilo, muy respetable. En el caso del Burgos lo hacen de maravilla, está siendo un equipazo, ¿no?, en todos los aspectos y intentar que se vea un buen Eibar y con nuestro estilo e intentar ganar allí. Un poquito cogiendo el ejemplo del pasado domingo, un partido de estos que se te puede hacer largo y en el que la paciencia también tendrá su importancia. Sí, sí, pero largo se les hace a los contrarios también los partidos. Creo que nosotros solemos acabar siempre mucho más fuerte que el rival. Prácticamente todos los partidos acabamos mucho más fuerte a nivel físico, a nivel de ritmo que el rival y es lógico que los primeros tiempos cueste más porque no se juega, ¿no? Prácticamente muchos rivales paran el partido, no, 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 los minutos, hay mucho, muy pocos minutos de juego, el balón está prácticamente parado siempre y con muchas pérdidas de tiempo, con muchas simulaciones y estamos acostumbrados a eso. Nosotros intentamos siempre que se juegue, darle ritmo al partido, ir arriba, ir a atacar, ir a apretar, es nuestro estilo y nos gusta y con eso vamos a seguir. Ante rivales como este es especialmente importante estar fino con el balón. Sí, sí, hay que estar fino, ¿no? Porque ellos defienden de 10, tienen una gran organización defensiva y acumulan mucha gente por detrás del balón, lo hacen muy bien, salen rápido, es un equipo muy completo, por eso está donde está, porque hace las cosas muy bien y no solo con orden se gana, porque aparte de ser un equipo muy, muy ordenado, con orden solo no estás donde estás. Tienen muy buenos futbolistas, de mitad de campo pa'lante ahora mismo tienen jugadores que están muy, muy en forma y que son muy dinámicos, muy móviles y que te crean dificultades, ¿no? La mejor forma de que un equipo no se cierre completamente es adelantarse en el marcador, por eso tal vez más importante que nunca ponerse por delante, porque eso les obliga. Sí, sí, es importante, pero creo que siempre digo, ¿no? En esta categoría ponerte por delante en el marcador condiciona mucho, ¿no? Más en nuestro caso, porque así los rivales también se abren un poco y vienen a atacarte un poco más, ¿no? Porque normalmente siempre estamos obligados nosotros a llevar siempre la iniciativa y en ese aspecto, si se adelantan en el marcador, el Huesca se adelantó, pero nosotros remontamos también. Quiero decir que tampoco eso es definitivo, pero sí que el Burgos se maneja en partidos de muy poquitos goles, muy, muy pocos goles, porque no encaja y siempre es importante marcar.